Miseriaren aurpegi gordinenak izango ditugu gaurkoan Burdinesian, osasungintzaren desmantelamendu progresibo batetik hasita, Osakidetzan bertan lan egiten duen medikua den gonbidatu berezi batekin, bizitzaren garestitzaren jarrituta edo Peruko estatu kolpearekin baita ere, eta azkenik testuinguru krudel honetan babes gabe uzten gaituen botere judizialen independentzia falta nabarmenarekin. Guzti hau eta askoz gehiago gaurkoan Burdinesian. Ongi etorri, Burdinesiaren programa berri batera. Jakingo duzuenez, Behar Telebistak beste programa bat atera berri du, estrategia debate, oso gomendagarria ikustea. Eta, programa hori atera den arren, hemen atope jarraitzen dugu, martxan gaude, eta atope ditut ere nirekin ere, emai hontan, Ander Goiatxe, Zeletia Zelta. Gabon, Martin. Gabon, Carla Pisano. Gabon. Eta Garatzen Abar. Hola. Ongi etorri eta gabon guztiei. Denbora gehiago galdu gabe, gaurko gaiekin hasiko gara, lehenengoa Perutik iristen zaigu, bertan eman den estatu kolpearekin. Perun indarrean jarraitzen du gobernu berriak ezarritako salbuespen egoerak. Besteak beste bertan bera geratu dira biltzeko eskubidea eta mugitzeko askatasuna eta indar militarrek naiz polizialek hartu dute kalea. Hala ere, aurrera doaz gobernu berriaren kontrako protestak Peru osoan zehar. Bortitza izan da indar armatuen erantzuna eta zenbateko ofizialen arabera gutxienez 26 pertsona erail dituzte protestetan. Gutxienez urtarrila erdira arte egongo da indarrean salbuespen egoera eta gobernu berriak esan du ez dela hauteskunderik izango 2024 arte. Bilboko Kontseilu Sozialistak deituta aurreko astean protesta bat izan zen Peruko kontsulatuaren aurrean. Peruko gobernuaren izaera kriminala eta estatuaren errepresioa salatzeaz gain, klase elkartasuna adierazi zioten Peruko herri langileari. Gai honekin hasiko dugu gaurko programa, izan ere kurioso da azken egunetan informazio gehiago izan dugula Zelenskik estatu batuetan armak eskatzeko eta dirua eskatzeko egin duen paseoaz, 25 hildako gutxienez utzi dituen estatu kolpe batez baino. Beraz, laburki bada ere, Carla, komentatuko dugu zua pixka bat? Benetan gogorrak Perutik heldu zaizkigun irudiak, nahiz eta gutxi batzuk izan. Egia da Perun gertatzen ari dena, herrialde horrek bizi duen, azken urteetan bizi izan duen egoera ezegonkorraren ondorio dela. Ikusi dugu, azken asteetan nola Pedro Castilloren estatu kolpe saiakeraren ostean, Dina Boluarte jarri duten agintean berriz ere, eta nola guztia estatu batuen onarpenarekin eman den, ez? Gainera ikusten dugu, gobernu golpistak salbuespen egoera ezarri duela eta kaleak guztiz militarizatu dituela, ez? Esan bezala, 26 hildakoz ere hitz egiten da. Baina, Perutik harago joan da, mundu mailan bizi dugun egoeraren baldintzatzaile nagusienetako bat esango nuke, estatu batuak direla, ez? Hain zuzen, Amerikako estatu batuakek posizio geopolitikoa, euren posizio geopolitikoa indartzen ari dira, eta azken hilabete luzeetan ikusten gabiltza zelan estatu batuarren kanpo politikaren ondorio lasgarriak hemenka agertzen diren, ez? Izan Perun, baina baita Afganistanen, Ukrainian eta abar luze bat, ez? Hortaz uste dut beti munduari begiratzen diogunean eta munduaren txoko ezberdinetan gertatzen ari diren egoera ezegonkorrei begiratzen diogunean hau kontuan hartu behar dugula, ez? Perura bueltatuta, egia da, mugimendu espontaneoak gertatzen ari direla, nolabait estatuari eta Dina Boluarteri aurre egiteko, baina hauen arrakasta zeharo baldintzatua dago, bai herrialdeak luzaroan bizi izan duen krisi testuinguruagatik, baita fasismoaren gorakagatik eta nola ez, antolakuntza komunista indartsuaren gabeziagatik. Perutik gaia erabat aldatuz, etxera gerturatuko gara, oraingoan Osakidetzan duela gutxi emandako istiluak aztertzeko.
Azken asteetan hautsak arrotu dituzte Osakidetzaren Donostiako ospitaleko zuzendaritzan izan diren kargugabetzeek eta dimisioek. Osakidetzako zuzendaritza orokorreko arduradunen dimisioa eskatu zuten gerora Donostiako ospitaleko zerbitzuburuek eta protestak egiteari ekin zioten. Jo puntuan egon dira beraz Osakidetzako arduradunen arteko tentsioak eta kudeaketari buruzko desadostasunak. Dena den, hasi dira jada Osakidetzako zuzendaritza orokorraren eta Donostiako ospitaleko arduradunen arteko bilerak, baina zerbitzuburuek protestei ekitea erabaki dute berriro. Bueno, gai honi heltzeko, gonbidatu berezi bat izango gaurkoan gurekin, Asier Genoa, Osakidetzako medikua, ongi etorri. Eixo, gabon. Bertatik bertara kontatuko ahalko diguzu zer gertatu den, edo zer nolako egoera bizi den Osakidetzan, hasi que lehenengo gauza, konta iguzu zer gertatu den. Bueno, batez ere mediatikoena izan den auzia azken egun hauetan izan da Donostiko esiko zuzendaritzaren kaleratzea, izan gerenteatik hasita eta baita ere zuzendari medikoa eta gerora eman diren dimisioak. Kanpora begira batez ere eman dituzten arrazoiak izan dira Osakidetzaren aldetik, esanez zuzendaritzako kide hauek ez dutela bisio konpartitu bera, Osakidetzak egin beharko lukeenaren arira, eta gerora zerbitzu buruek publiko egin dituzte haien aldarrikapen batzuk eta haien ikuspuntua nolabait egoera honen aurrean. Haien aldarrikapen nagusiak batez ere nik uste kudeaketari dagozkionak direla, beraiek esaten dute kudeaketari dagokionez deszentralizazio bat egon beharko litzatekeela, bai irizpide nolabait haiek esaten dute Donostiko zuzendaritzak planteatzen dituen irizpide teknikoen araberakoak izan beharko liratekeela erabakiak, baino Osakidetzako buruek nolabait modu zentralizatu batean hartu nahi dituzte erabaki horiek. Hemen atzean dagoena nolabait bada, geroz eta baliabide, bai material, bai pertsonal gutxiago dauden egoera batean, kudeaketa hori jada ezin da izan bere garaian ongizate estatuan izan zitekeen bezain zabala, eta beraz behar bat ikusten du Osakidetzak hori zentralizatzeko. Eta nolabait lehenago kudeaketa hortan, gaitasun gehiago zituzten figura horiek edo figura intermedio horiek, kasu honetan Donostikoek, geroz eta aukera gutxiago dituzte haien erabakiak hartu eta beraz beraiek ikusten duten bezala kudeatu ahal izateko. Zuzen ere, hortaz galdetu nahi dizut. Azken aldian, izan ere, halako kasu isolatu, Donostikoa izan daiteken arren eztabaida puntual bat kudeaketaren inguruan, kasu isolatu asko matatzen ari direlako. Egon ziren oposizioetan filtrazioak egon ziren bakunazioen inguruan eztabaidak, arazoak eta baita ere mediko batzuk saltatu zituzten bakunatzeko epeak, lehen arreta zerbitzuarekin izugarrizko gatazka egon da, etzegoelako, telefono bat entzelako, pandemiagatik ez, horrelako kasu pila, eta de hecho Urkullu bera ateratzen esaten, textualki, es inviable que todos los hospitales cuenten con todos los servicios. Ez dakit esan nahi, honek zehazki, baina, testuinguru orokorrago batean kokatu daitekeela agian Osakidetzan gertatzen dena, ez? Bai, zalantzarik da, azken finean, azken egunetan publiko egin den hau, bai izan da, nire ustez mediatikoagoa izan da, nolabait, kexatu direnak zerbitzu buruak izan direlako, baina hemen fondoan dagoena askoz arazo larriago bat da, eta estrukturala dela osasungintzaren, kasu honetan Osakidetzaren desmantelamentu bat ematen ari dela, eta jada ez dagoela lehen ere, nolabait, kolapso egonkor egoera batean zegoen osasungintza bat, pandemiaren arira eta ematen ari den desmantelamentu horren arira kolapso hori nolabait deskontrolatu egin da, ez? Eta esan dituzun adibide konkretu horiek izan daitezke osotasunaren pintzelada batzuk. Nik uste garrantzitsua dela aipatzea ere, zerbitzu buruen kexez gain egon direla ere sindikatuen mobilizazioak, nolabait ere erantzuten osasungintzan bizi den egoerari, bai, langileek bizi dituzten baldintzen inguruan, publiko egin da, 50%tik gorako behin-behinekotasuna existitzen dela, Osakidetzako langileek azken 10 urtetan 20%ko jaitsiera izan dutela haien erosketa gaitasunean eta bar, eta honek guztiak erakusten digu azken egunetan eman den polemika honek zentzu bat daukala geroz eta eskasagoa den baliabideen kudeaketa horretan, baina baliabideen kudeaketa hortaz gain eskasagoa dena ere da eskaintza bat dena pazienteek behar duten demanda asetzeko ezintasuna daukana. Eta testuinguru honetan kokatu behar dugu. Azken finean, eta gerora, eman diren aldarrikapen nagusiak azken egunetan, bai izan dira osasungintza publiko baten aldeko defentsa eta beraz, inbertsioak gehitzekoarena,
baino ezin dugu ulertu Osakidetzarena edo osasungintzarena modu isolatuan gertatzen den auzi bezala, baizik eta ongizate estatuan existitzen zen egoera bat bukatzen ari dela, endekapen bat ematen ari da ongizate estatu horretan eta agortzen ari da, eta beraz, lehen eskaini ziteken zerbitzu bat Osakidetzarena gaur egun geroz eta urriagoa da. Eta beraz, nik uste ere zentzu horretan, bai, beharra daukala Osakidetzak kudeaketa hori zentralizatzeko eta ahalik eta estuena izateko bertatik atera daiteke diru kopuruaren margena, baino baita ere, eta nik uste dela batez ere pazientei eta zerbitzuari dagokionez garrantzitsuena dena, ezinezkotasun bat dago bertan inbertsioak egin eta beraz osasungintza bat sortzeko benetan pazienteen edo gizartearen beharrak asetzeko gaitasuna daukana. Eta hori da nik uste zentroan jarri behar den auzia, izan ere bestea mediatikoagoa izan da, baina ez dauka hainbesteko eragin zuzeni jendearen egunerokoan. Ez ergeitziko, Maiko, beste medikoa daukago mailan, hasi bai. Bai, nik uste dut hemen gatazka politikoa ez, batez ere sindikatuek plazaratu dutenarekin kokatzen dela, osasun sistema publiko eta pribatuaren arteko horretan, ez. Zerbitzu berena diferentea da, hor, esan dezagun, gestio kuotak edo botere kuotak dira benetan beraien artean daukaten gatazka, ez, baina hori nik uste guretzat bestela oso interesgarria, ez. Gehiago zentratuz, sindikatuek beraik egite dituzten aldarrikapenetan, ez. Klasiko bat izan da sistema publikoaren aldarria, sistema publiko indartsu edo estrategiko bat, egun langileriak bizi duen, nolabaiteko ezintasun edo impotentzia egoeraren soluzio gisa. Nire aldetik, nik iritzi argia daukat, sistema publikoa bera gaur egun hasierrek ongi seinalatu du, ez? Egun krisi kapitalista egoeran, ongizate estatuaren berakada honetan, sistema publikoa ez dela alternatiba bat edo bide bat, benetan osasungintza unibertsala, doakoa, kalitatezkoa eta esan ditzagun holistiko bat edo planteatzeko, ez? Eta askotan ere sindikatuek beraiek dauzkaten aldarri taktikoak langileriaren beraren kontra joaten bukatzen dute. Badago aldarrikapen oso interesgarri bat dela, hauek behin eta berriz jartzen duten mahai gainean osasun sistema publikoan edo publikari dedikatzen zaion inbertsioa handitu egin behar dela, ez? Eta nik hor erakutsi nahi dizuet badago orain aurrekontuak eta eztabaidatu direnez, aurrekontuetaz hitz egin dugu ja desente. Ez naiz asko sartuko, baina hemen daukat Espainiako gobernuak aurrekontu orokorretan egindako aldaketak, eta 2023 urtean inbertsioa 7,83an handituko da. Guztira izango dira 2.740 milioi euro osasungintzari dedikatuko zaionak, ez? Eta batzuk pesantuko lukete, hemen sozialdemokrazia eta sindikatuak aldarrikatzen ari diren bide hori gauzatzen ari da. Nik uste argi eta garbi izan behar dela, ez, hau dela, estatuko gobernuak hartzen duen nolabaiteko neurri defentsibo bat, eta zeren aurrean, alde batetik inflazioaren aurrean, azken finean medikamentuen eta produktuen sanitarioen prezioak ere disparatu egin direlako, eta hori estatuak asumitu beharko duelako hurrengo urtean, eta estetik, aipatu den proletarizazio fenomenoaren ondorioz, gero eta eskari edo demanda handiagoa dagoelako sistema publikoan, azken finean klase ertainak egun sistema pribatuaren konsumitzaile nagusia denak, botxa ezin duenean osasungintza pribatuan bere arazoak edo gaixotasuna konpondua publikora joaten da, ez? Eta hor ere estatuak beharrezko du inbertsio handiago bat egitea aseguratzeko ez dela kolapsatuko edo ez dela egoerak behera egingo, ez? Orduan, horrek erakusten duena da azkenean inbertsioak eskatzen dituzte, baina inbertsioak egiten dira egun dagoen egora más o menos aseguratzeko, baina inolaz ere osasungintzaren kalitatea eta hobetzeko, ez? Bai, eta hor gainera gehituko nuke egiten diren inbertsio horiek inoiz ezin dutela asetu benetan dagoen behar hori. Lehen esan dut existitzen zela kolapso egonkor bat edo lehenago, beti zen ematen zen eskaintza zegoen eskaria baino urriagoa, eta gainera garrantzitsua esatea sistema kapitalista batean osasungintza naizta publikoa izan, hau da, estatuak kudeatutako osasungintza batek ere ez duela inoiz asetuko, nolabait, jendearen beharrak ez ditu asetuko, izan ere bere funtzionatzeko oinarria da errentagarria izan daiteken zehozer eskaintzea. Eta beraz, ez da inoiz iritsiko benetan gizarteak dituen osasun beharrak asetzera. Bai, denaen, horren aurrean ere uste dut, eta uste dut argi seinalatu behar dela, gure partetik posizio argi bat izan behar dugula,
sistema publikoaren desmantelamendu egoera honetan hori nolabait borrokatzekoa, ez? Azken finean, sistema publikoa delako proletargoari oinarrizko osasun zerbitzu batzuk garantizatzen dizkion bitarteko bat. Eta azken finean, osasun pribatua denean, batez ere klase ertainenentzat eta dirudunentzako bitarteko azkar, eraginkor, kalitatezko bat, besteak aseguratzen delako nolabaiteko superbidentzia bat, ez? Proletargoarentzat. Orduan hor, beharrezko dugu alde batetik, esan bezala, sistema publikoaren defentsa bat egitea, baina zalantzan jarri behar dena da, benetan, sistema publikoaren aldarri orokorra, edo helburu orokorra, edo estrategikotasuna, ez? Gure proposamen estrategikoa ezin da sistema publiko indartsu batera mugatu, baizik eta benetan, barne bildu behar dena, edo zalantzan jarri behar dena da, kapitalismoan osasunak hartzen duen antolaketa forma guztia, ez? Akaso sartu gaitezke horretan, ez? Edo zen kasutan, sistema publikoaren mugak tendentzialki erakutsi daude. Adibidez dela hartu zekugu, Madrilgo autonomia erkidegoan gertatzen ari dena. Osasungintzan oso adibide argia delako. Agian norantza doan Osakidetza edo Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sistema ere bai, adibidez dela hartu daiteke? Nik uste dut baietz, ez? Azkenean, batez ere, orain desmantelemenduak hasierak esan bezala errekurtso murrizketa, eta bestetik privatizazio prozesuak, ez? Eta privatizazioei helduta, hemen gertatzen dena da, edo honek adierazten duena da, kapitalismoak osasunaren esparruan izan duen gabezi nagusietako bat. Eta dela, inoiz ez dela kapaz izan, sistema kapitalista, langile klaseari nolabaiteko ongizate oso bat aseguratzeko zerbitzuak eskaintzeko. Eta beti, ezagunak dira, ez? Dentistaren auziak, fisioterapeuta, nutrizionista daude esparru asko, osasunarentzat ezinbestekoak direnak, sistema kapitalistak inoiz ezin izan dituenak bere gain hartu, ez? Ezin izan da, esan dezagun, sistema kapitalistan kobertura osoa barnebilduko duen osasun sistema bat eraiki, ez? Eta horri, gehituko nioke gainera, osasungintza pentsatzeko eta antolatzeko eredua bera ere ezberdina izan beharko litzatekeela eta ezinezkoa dena kapitalismoaren baitan, adibide bezala jarri dezakegu, adibidez prebentzioaren auzia guztiz praktikamente ausente dagoena, zuk lehen aipatu dituzun aurrekontu horietan, agertzen zen ez dakit prebentzioarentzako zenbat milioi ziren, 2007 milioitik 12 milioi eskaintzen ziren prebentziora, eta gainera prebentzio horiek ziren ekintza guztiz medikoak eta ez ziren nolabait bizi ereduari edo bizi geran moduari atenditzeko neurriak, ez? Eta hori ere garrantzitsua aipatzea izan ere prebentzioaren auzia ez da gauza mediko soila edo ezin da izan gaur egun osasun sistema bezala ulertzen dugun horrek asetu dezaken zeozer baizik eta bizitzaren esfera guztiak hartu beharko zituzkeen auzi bat eta beraz horren konplexutasunagatik eta eskatuko lukeen gizarte eraldaketagatik ez da bideragarria kapitalismo baten baitan eta estatuek kudeatutako osasungintza batean publikoa izan da ere ez da bideragarria horrelako ezer planteatzea. Horregatik ez da soilik kudeaketa edo inbertsio kontua, baizik eta eredua bera ere ez da bateragarria gizarte baten osasuna bermatu beharko luken batekin. Joerak horiek baldin baditugu, azalduko zuen zintzango itzakeen proposamen politikoa honi aurre egiteko? Nik uste hori dela zailena, baina aldi berean interesgarrina, ez? Guk nik uste bi postura izan behar ditugula. Bat, evidentea dena, osasun sistema publikoaren desmantelamendu edo kolapso egoera horretan, proletargoaren nolabaiteko superbidentziari defendatzea, hori tokatzen zaigu, baina kontuan izanik sistema publikoa bera ez dela guretzat atera bide bat, ez dugula benetan uste soluzioa edo egoera honen konponbidea hortik etorriko denik, ez? Auzi askoz ere orokorragoa eta konplejoa da, ez da sistema publikoa edo pribatuaren arteko dikotomia horretan geratzen. Hain zuzen ere, benetan hemen kontuan edo zalantzan jarri behar dena da, osasun errekurtsoen edo errekurtso sanitarioen gaineko jabetza nor duen. Hau da, nork manejatzen dituen farmakoak egozteko bitarteko produktiboak, nork duen ospitalen gaineko kontrola, nork daukan ikerketa eta produkzio medikoaren gaineko kontrola, nor daukan benetan, nor dauzkan edo zeinen eskuetan dauden gizartearen edo langile klasearen ongizatea mantentzeko edo aseguratzeko bitartekoak, eta hain zuzen ere hor disjuntiba bat irekitzen zaigu, ez? Bitarteko guzti horiek estatuaren eta enpresa pribatuen eskuetan egon, hau da burgesiaren eskuetan egon, edo benetan bitarteko hori guztiak sozializatuko dituen bide horri bat ireki, eta azken finean langile klasaren kontrol demokratiko baten batenpean edo batean antolatuta egongo lirateken sistema berri bat, edo osasunaren forma, estruktura
berri bat eraiki, ez? Eta hain zuzen ere, nik uste dut hor dagoela gakoa, hori izango baita, irabazi ekonomikoek osasunari mendeetan zehar kapitalismoaren baitan jarri dizkioten mugak gainditzeko aukera bakarra, ez? Eta hortik etorriko denetan osasunaren nolabaiteko dimensio holistiko bat, oso bat, orokor bat hartuko duen sistema berri baten eraikuntza, ez? Aipatu dugunez, kalitatezkoa, evidentemente, unibertsala, munduko gainerako herrialde abandonatuetara ere iritsiko dena, eta doako izango dena noski, bere esparru guztietan. Horra osasun sistema sozialista 2 minututan sartuta, airea ere falta izan zaio, azalteko. Gai honekin amaituko dugu, denborak ere ez dugulako gehiagoko ematen, eskerrik asko Asier gaurkoan gurekin egoteagatik. Eta gai ez berriro aldatuta, oraingoan estatu mailan jarriko dugu ikusmira, kasu honetan, auzitegi konstituzionalaren berrikuntzarekin blokeo nabarmena ikusi delako eta foko mediatiko ere bertan egon delako azken egunetan. Blokeatuta dago oraingoz Espainiako auzitegi konstituzionalaren berritzea. Zigor kodearen erreformari zenbait neurri gehitu dizkiote Kongresuan hilabete honetan, tartean auzitegi konstituzionaleko kideak berritzeko betebeharra ezartzea eta auzitegiko magistratuak hautatzeko sistema aldatzea. Konstituzionaleko bloke kontserbadorea deiturikoa ordea gelditu egin du azken neurri horien tramite parlamentarioa eta momentuz geldirik eta zalantzan dago auzitegiaren berritzea. Gaiarekin hasi baino lehen, ikuspuntu zabalo bat ematea agian komeni da, izan ere botere judizialaren blokeo konstante hau edo menpekotasun hau, botere legegilearekiko konstante bat da Espainiar estatuan behintzat. De hecho, auzitegi konstituzionalako kide batzuk aukeratu behar dituen botere judizialaren kontseilu orokorra edo kontseilu nagusiak bera ere blokeatua egon da denbora luzez. Arrazoi berberagatik, alderdi nagusiak ez zirelako ados jartzen ura berritzeko. Orduan, hemen sentsazio orokor bat dago legea saltatzen duten, denek saltatzen dutela legea, hemen dirurik ez duenak izan ezik. PSOEk enmienda horiek sartzeagatik, PPek epaileak, hauteskundeak galdu diruen arren botere judizialeko epaileak bere kontrolpean mantentzen dituelako, epaileak berak tendentzia ideologiko jakin batik lotuta egoteagatik. Ondorioa da, mundu guztiak saltzen duzuela konstituzioa eta legeak boterea badauka, eta gainerakoak legeak sufritzea. Orduan, hasiko eragian balorazio orokor batekin, botere judiziala nola uzten duen guzti honek? Bai, Martina, egun hauetan zaila izan da ulertzea ere, jende xumearen zer ari den berenetan gertatzen, eta ikusi dugu nola burgesiaren defendatzaile politikoen fakzio desberdinen arteko gatazka horrek ze une kaotikoak utzi dituen Espainiar estatuko panorama politiko instituzionalean. Atzo egon nintzen Kongresuko kontrol saioa ikusten zuzenean telebistan eta iruditu zitzaidan zirkua doainik ikusteko modu hon bat. Eta, zuk esan duzun moduan, botere judizialaren, ikusi denan ikuste dut dela, zerbait ikusten bada argi, botere judizialaren autonomia hori faltsua dela, eta nolabait estatuaren hiru botereen izaera guztiz politikoa, ez? Orain arte nolabait existitu zitekeen PSOE eta PPren arteko horrelako kontsentsu bat, eta beraz funtzionatzen zuen botere judizial horrek nolabait renovatu gabe, batak bestearen magistratu edo epaile horiek onartzen zituztelako, baina nolabait kontsentsu hori ez baian dagoen une honetan horrelako pitote erraldoia montatzen da. Alde batetik PSOE ikusi da presaka mugimendu hauek egin nahian, bere jendea sartu alizateko auzitegi konstituzionalean indar gehiago izateko, eta bestetik nolabait PP ikusi dugu botere legegileak egindako erreforma hori auzitegi konstituzionaletik blokeatu nahian edo, ez? Horrelako blokeo egoerara heldu garela. Eta gero honen inguruan sortu diren iritzietan eta nolabait kokatu da guztia
kontserbadore eta progresisten arteko talka batean bezala, ez? Hemen ezbaian dagoena dela, Auzitegi Konstituzionalean dauden indar kontserbadoreen eta progresisten eta hala esaten da, eta ez da tontakeria nola esaten den, indar horien arteko talka, ez? Eta gainera, esaten dute, demokraziaren izenean, PP egiten ari dena dela demokraziaren aldeko indarrak desgastatzeko estrategia bat daukala martxan, eta gainera horrekin bat egin dute, ezkerreko alderdi guztiek, eta nolabait kaos egoera honetatik ateratzeko, denen aldetik jarri beharko dela, eta baina ez dugu ahaztu behar, aurrera ateratzea nahi duten hori, eta adibidez PSOEk esaten du, ez? Honen bidez egingo duguna da, eutanasia bezalako aldaketa progresistak aurrera eraman, eta horretarako beharrezkoa da Auzitegi Konstituzionalean aldaketa hau, baina horiekin batera onartu nahi dutena eta aurrera eramaten ari direnak direla erreforma guztiz antiproletarioak, duela 2 programa aipatu zen moduan, eta zigor kodearen erreformako pakete honetan dauden neurriak, agian nahiko duzu honetan sakondu, baina guztiz langile klasearen kontra eta langile klasearen antolakuntzaren kontrako neurriak direla, eta guzti hori, naste guzti honetan nola saltzen duten, demokraziaren aldeko aldaketa bat balitz bezala. Garazi ondo azaldu duen bezala, auzi konplexu teknikoa irudizaken arren, realitatean adibide argia da estatuko botereek nola funtzionatzen duten. Halako auzitegiek, tribunalek, auzitegi konstituzionalak berak, suposatzen delako bermatzen dutela edo legeen justizia edo legeak bidezkoak izatea. Eta ikusten dena da, lege batek arazoak edo gatazka ekartzen duen bakoitzean, indar politikoen arteko tirabideagatik guztiz erabilerik gabe edo impotente geratzen direla auzitegiek bere funtzioa betetzeko. Urrutik joan gabe, 10 urte edo daramatza Auzitegi Konstituzionalak abortuaren legearen inguruko sententzia bat ateratzeko. Eta lehenago ere argigarria da, 2008an Kataluniako autonomia estatutua renovatu behar zenean, eta horren inguruan Auzitegi Konstituzionalak bere iritzia sententzia bat eman behar zuenean, ez zela adostasun batera egizten, eta horrelako beste blokeo gora batera itxi zen. Hau da, tendentzia ideologikoak edo burgesien barne fakzioen artean tirabirak edo adostasun falta bat dagoen bakoitzan, botere judizialak ondorioz berdin erreakzionatzen duela, eta orain berdina gertatzen da. Beraz, amaitzen du izaten, botere legegilearen edo beto esan da burgesiaren iritzien beste adar bat edo luzapen bat botere judizial osoa. Errealitatean izan beharko litzakenean hiritarren eta parte guztien arteko arbitro edo fakzio neutral bat epaitzen duena, ze lege den bidezkoa eta zein ez. Orduan fartxa hori argi geratzen da, bai estatu hontan eta bai guztietan. Zenditzen, pixka tertuliaren hori net momentu batean, baina ez egit zerbait osatu nahi badezue honekin, edo zerbait egitu nahi badezue. Bai, guzti zadoz. Azken baten, geruza asko dagoz hemen, alde batetik ikusten dugu ziurrenik Pedro Sánchezek formula azkar bat bilatu behar zauen eta zigor kodearen bitartez burutu nahi izan dau aldaketa hau, eta horrek sortu dau iskanbila guztia, ez? Nolabait fiktio juriz hori edo fikzio juridiko horren sinistunek eraman da hori eskuak burura, nolabait izan ez, baina apurtzen ari zari boteren arteko banaketa, ez? Eta, nik uste hemen, nik 2 auzi seinalatuko nituzke, alde batetik, kurbak datoz, krisi garai betean gaude eta zentzu horretan sartaginak irtenetik heldu behar dute eta kontrol are zuzenago bat inposatu behar da botere ezberdinen edo botere guztien gainean, faktikoak, juridikoak, legegileak, militarrak, polizialak eta abar luze bat, ez? Eta horren adierazle bat da, hau, baina bestetik ere orekanen bat existitzen bada, oreka hau ez da ebazten botere judizialaren eta legegilearen edo ejekutiboaren arteko banaketan, baizik eta oreka egiazki markatzen duena da fakzio burges ezberdinen arteko lehia. Eta lehia horrek ebazten dau zein dan oreka hori edo oreka euskor hori mantendu da konpetentzia horren bitartez.
Baina beste adibidei begiratzen badiegu, adibidez, Hego Ameriketako hainbat herrialdeetan, botere judiziala guztiz boterean dagoen alderdiaren araberakoa da, eta ikusten dugu zelan ez duten inongo erasorik kareta liberal hori kendu eta agintean sartzen direnean oposizioa kartzelaratzeko adibidez. Orduen hori, zelan kurba datozen eta botere danak kontrolpean mantendu behar da hori esan. Gaurko programarekin amaitzeko, azken minutua, beste programetan presente izan dugun gai bati emango diogu, hain zuzen ere bizitzaren garestitzeari. Maximo historikoetan jarraitzen dute elikagaien prezioek, inoiz baino garestiago daude elikagaiak, 15% baino gehiago igo baitira prezioak urtebetean. Espainiako Estatistika Institutuak 1984tik kalkulatzen du kontsumorako prezioen indizea, eta inoiz erregistratu duen igoerarik handiena izan da elikagaien prezioena. Espainiako estatuan gosearen ilarak areagotu direla ohartarazi dute zenbait erakundek, oinarrizko elikagaiak eskuratzeko ezintasuna larriagotzen ari denaren seinale. Amaitzeko, elikagaien garestitzea, transporte bonoaren laguntzaren amaiera, gasolinaren laguntzaren amaiera, dena amaitzen da, urtearen amaitzen den bitartean. Nola kokatzen dugu guzti hau, Karla, argitu guzu albizka bat? Ikusten dugu datu asko eman genitzake ez, baina pare bat ematearren ikusten dut azkenengo asteetako konjuntura markatu dutenak izan direla alde batetik elikagaien prezioak maximo historikoak jo dituela eta bestetik bai ikusten dugu zelan abenduaren 31an gobernuan jarritako zenbait neurri berez indargabetu egingo diren, ez? Niri ez zait gustatzen futurologiarik egitea. Eta zentzu horretan ez dut uste horrelako debate baten trakamilatzeak zentzu asko duenik, baina bai hemen badaudela bi gauza nabarmendu behar ditugunak, ez? Alde batetik, bizitzaren garestitze bezala aurkezten zaigun prozesu honek guztiak nahitaezko beste aurpegi bat duela. Eta beste aurpegi hori badela enpresari handien irabazien hazkundea. Hala beharrezko beste aurpegia da hau. Beraz, krisi bezala aurkezten zaiguna, langabeziaren hazkundea, presioen igoera, kaleratzeak eta berez ofentsiba antiproletarioa da bere horretan. Ez dago krisia eta ofentsiba bere histerik. Datu batzuk ematearren, 80ko hamarkadatik soldatak estankatuta daude, baina hala ere, azkenengo urteko inflazioa dela eta langile klasearen aurrezkietatik 110.000 milioi euro hartu dituzten enpresari handiek. Beraz, bi prozesu hauek geldi ezinak dira eta batak bestearen baldintza edo posibilitatea da. Berdin esan genezake askotan enpresariak ateratzen dira esan ez, prezioak igotzen direla, nolabait edo inflazioa dagoela soldatak igo egiten direlako. Datuei begiratzen badiegu ikusten dugu prezioen oinarrizko gaien edo elikagaien prezioaren hazkundea 85% baten baldintzatu dela enpresarien mozkinen handitzeagatik. Hau da, soldatak ez dira arrazoi. Eta neutraltzat saltzen diguten prozesu honen guztiaren aurrean gobernuak zenbait neurri jartzen dizkigu edo hobeto esatearren zenbait neurriekin sasatzen gaituzte. Moratoria hitz egiten da asko telebistan, baina ez da esaten adibidez azken urtean 22.000 eta 800 etxegabetze baino gehiago esekutatu direla. Eta luze bat, ez? 20 zentimoen beherapena hitz egin genezake erregaietan, baina aldi berean zenbat igo diren erregaiak, ez? Beraz, pilo bat neurri ez dutenak ez da balio kontentzio neurri bezala. Eta aldi berean, ofentsibaren eta ofentsiba antiproletarioaren benetako aurpegia ikusten dugu, ez? Espainiar estatuan ematen ari diren erreforma askotaz hitz egin dugu, lehen aipatu dugu zigor kodearen aldaketa, hori da benetako programa. Hori da miseria konbatitzeko dagoen programa bakarra, politika antiproletarioa. Lapurreta txikiak kartzela zigorrekin penalizatzea, okupazioaren kontrako legea gogortzea eta luze bat. Hori Espainiar estatuari begiratzen badiogu, baina munduari begiratuko bagenio, ikusiko genuke adibidez, Los Angelesen larrialdi egoera dekretatu dela kalean jende gehiegi bizi delako eta miseriak gain hartu diolako bertako administrazioari. Edo Ingalaterran militarrak bidaliko dituztela grebak apurtzera, edo Amerikako estatu batuetan, zenbait estatuetan
pobreentzako eutanasia onartu egin dutela. Hau da, krisiari aurre egiteko eta presioen eta bizitzaren garestitzeari aurre egiteko, miseriari aurre egiteko burgesiak duen programa politikoa. Eta honen aurrean, mobilizatzeko beharra dago, mobilizazio ziklo berri bat abiatzeko beharra dugu, ez soilik orain dela urte batzuk genuen egoerara itzultzeko, baizik eta benetan egoera guztia iraultzeko, eta horren arira, Kontseilu Sozialista ezberdinetatik mobilizazioak ditu dira abenduaren 30ean, eta hemendik deia luzatzen du. Deialdi horrekin amaiera emango diogu programari, mila esker mahaia negoziakide guztiei, eta mila esker programa ikusten zareten guztiei. Hurrengo arte.